eskaldu nabai, eta Nafarroa eskaldun guzien berresuma izan zen. Batez, eta gero hor lurralde guziek Nafarroaekin lotura handiak ukan dituzte. Ene ustez iparralde guzien Nafarra da, de facto, eskualkiz, mugaz, soziologiaz, eta gainera, baxe nabare, Nafarra da, de jure ere. Osoki Nafarra. Lurralderik fidelena. Fidelena egon da, bai, lingua nabarrorun, Nafarren hizkuntzari, hots euskarari, eta subirano legezkoei, legezko subiranoak utziren, beraz, hemen errege eta erregina ziren. Nahiz, urte senego ziren, eta gero, pau, ziren, biharnoko jabeak ziren, berdemora. Eta Nafarroa eta biharno, bila ziren, bi itxaletako buruak ziren. Biharno kere bere gaintasun handia betzuan, Frantziatik behez zen. Eta hor, Frantziari lotuko ditu Louis XIII edo Louis XIV garenak behaz. Eta zeion eta hogeiko ediktuaz, batakzun ediktuaz. Behaz, Biharno eta Nafarroak ber maila zuten, biak bere gaintasun. Eta hor, Frantziari lotu. Zituen behaz, Frantzia eta Nafarroako erregiak. Baina, ez zituen ezanatu, irautzuten. Frantziako irautzaraino irautzuten. Baina, subirania gaudurik.